Kaixoi, eta ongi etorri 2023ko danborra da gau berezi honetara. Donostiatik ari gatzaizkizu zuzen zuzenean, gabon ego txurruka zer gabon? Gabon nerea, gabon lagun oso ondo, oso ondo urteko egun magikoena politxena donostiarrentzat. 2023garren urte hontan, bueno, ongi etorri da hori bai, urtarriak 19ko San Sebastian bespera zoragarri hontan, eta ambientia itzela dakagu, neure atzekaldian Konsti Plaza be betetzen hasi jaku pixkanaka ambientia itzela dakagu, eta hori ja igertzen hasi jaku. Bai, notatzen da, giro politxo hori igotzen ari zaigu pixkanaka, ez dakit badakizte, baina gaueko 12etan lertuko da Festa Plaza honetan, banderaren igoerarekin batera, eta noski, San Sebastian martxarekin batera, ze bi urteren ondoren... Tokatzen zan, jazta. Emozioa, ilusioa, koloria, bai. Euforia, bai, pixkat. Gogua genuen, bai, hori bultatzeko, bai, ez da? Eta igertzen da kalian, baina hori hemen, bero-bero gauz balkoian, ez da? Udalatxe sarreko balkoi nagusi hontan, baina gero, bueno, minutuak pasatzen dira zen inien, beste leku baten be ibiliko gaz. Nire, zeu nuri ibiliko, ze martxak, azu? A ber, nik giroan murgiltzeko asmoa dut, eta horretarako, ba, alde zarrera jetxiko naiz. Gaztelubide elkartean sartzeko aukera ematen badiate bertaratuko naiz, barrua sartuko naiz, eta klaro, afatzeko aukera bali madaukat, zesan diate konsomea, angulak, solomilloa, nik angulak probatu nahi ditut. Ezan botu gauzatxo bat, eta bueno, familia, angulan kilue, 1000 eurotan isa dau, ez hauztie, osak imaginau, bat obikin probatzea egin iguel nahiko isa bezan, Bat probatzea egin nahiko izan gotela, hombre, haimeste, probatu nahiko nuke, haimeste egin iguel, Haben isaiatuko naiz, isaiatuko naiz, zunu nibiliko za? Ba, Donostiko aldezarreko bihotzian, justo geure bizkarraldian atzekaldian Kosti Plaza hontan, eta bueno, pixkanaka esan dago, betetzen hasi jakue bai, 12 gradu bueltan, eurixa be, botatzen, San Sebastian be, animatu galako egun honetan. A ber, jendea gogotxu dao, gogotxu esan bezala. Hori bai, etxeko entzako dena kontatzeko asmoa dugu, baino ez gea bakarrik iongo, ez da txurru? Hori da, hemen bi gauzalako, Nerea eta Bixok, eta hirugarren bat be dakagulako, Imanol Artola, Imanol Gabon, zeuria itza. Kaixo bigote, gabon zuei ere, haze poza zuek horrela ikustea, emozioa gainezka duzuela nabari da, hemen une honetan orduta erdi gutxi gora bera gelditzen da gauberdirako, eta zuekin batera hortxe plazapean, eta geu ere gauden tokio honetan bertan ikusten da jende hasi dela biltzen, festa gozez da hemen jendea Donostian bi urteko tarte luze, eta triste horren ostean berriz ere festa bete-betean bizitzeko gozez dira hemen donostiarrak. Ikusi duzue, irudi bereziak ere ari gatzaizkizue eskaintzen, orain plazatik bertatik hartutako irudiak, baina hauexek. Begira, zer dioen San Sebastian martxak, Sebastian bat bada zeruan, ba geu bere ondo-ondoan gaude, zerutik gertutik ari gatzaizkizue irudiok eskaintzen gure dron honen bidez. Lehen da biziko aldia da San Sebastian bezpera honetan eta egunean ere horrelako irudiak eskainiko dizkizueguna. Eta begira, zeinen itxura ederra duen, berez ederraskoa den konstituzio plaza honek. Ari da pixkanaka jendea gerturatzen guztiak ere, gauerdiko une magikori noiz iritsiko zain. Eta tira, bi urteko tarte luzea, zalantzarik gabe, hemen bizi izan duguna, baina geuk bi urtez atzera egin behar dugu. Eta 2020ko danborra da nola hasi zen, San Sebastian eguna nola hasi zen ekarri behar dugu gogora. Hemen txai izan ginen oski, orduko hartan, 2020ko hartan, eta emankizun ura berriz ere, bizi-bizi eskaini nahi dizuegu. Aurrera beraz, 2020ko San Sebastian egunaren hasiera berezi hura. Eta San Sebastian martxa jaun andreok!
horixe izan da, orain gogora ekarri dugun une berezia 2020an azkeneko zemen zuzen-zuzenean danborra da bete-betean ospatu zeneko unea, Eneko Goia alkateak Donostiako bandera albuan ikurrina zuela jaso zuenekoa plazan Jose Ramon Mendizabal Mendi eta Aitor Oiartzabal, Union Artesanako zuzendaria, 2020an 150 urte bete zituen Donostiako elkarterik zaharrenak eta hortxe izan zen oholtza gainean gonbidatuta Oiartzabal jauna bera ere. Zuzeneko irudiak ditugu hauek, jaun andreok oraintxe gaueko 11etarako 22 minutu pasetxo gelditzen zaizkigu, plaza ari da pixkanaka bete itxura hartzen, aterrunea ere badugu, orain gutxi sekulako euri zaparradak izan ditugu hemen Donostian, baina badakizue, San Sebastian eguna Donostian bai, baina Euskal Herriko beste hainbatokitan ere bete-betean bizitzen dela eta horietako toki batera jo behar dugu orain, Gipuzkoako beste herri zoragarri batera, Azpeitira, hain justu ere bertan dira Izaroira eta Miguel Zendoia, aurrera bikote. Gabon Imanol, eta gabon guztioi ere, gabon Miguel, ze pozik gauden Imanol, eta ikusentzule guztio, bi urteren ostean, berriro ere hemen gaudelako San Sebastian bezperan, Azpeitian, esaten zenuen hor Donostian, aterrunea zenutela, hemen ez, Miguel, hemen aterrunerik ez daukagu? Ez, baina humorea zekulo baino bea dago, Imanol, lazaizu. Hemen umorea bai, momentu batzutan elur guztia ere ari du, euria goien bera, baina Azpeitiarrak prest daude Azpeitiarrak, eta gu ere bai, noski, bi urteren ostean esan bezala ba, gogoak bor ditugulako, eta hemen dena prest dago. Plaza ikusten duzuen bezala oraintxe betetzen hasi da, orain dela gutxi pasatu dira hemendik danborre joleak, eta pixkanaka, afari legea ere amaitu dute Azpeitiarrek, eta ari dira kalera irteten, ze gaur, egia esan, azkeneko unean, bezperan, hemen elkartzen dira dena, baina aurretik, Miguel, kaletan zehar ere ibiltzen da Azpeitiar jendea. Bai, herriko kaletan nahi bueltan ematen dizkote, geldi une bat egiten dute parroki aurrian, hanbi martxa jotzen dituzen, San Sebastian martxa, eta Zoreatzuko Sebastianena, eta oso espetakulo politia izaten da une hori. Hoi ere izango dugu zuei erakusteko prest, unea iristen den momentuan, baina hemen Azpeitian egia esan urtero berrikuntzak izaten ditugu, eta aurten ere ez dakizue ze sorpresa polita prestatu duten Azpeitiarrek. Ze abesti ezberdinak jotzen dituzte hemen, ez sarria giren martxa bakarrik, baina aurten errepertorio haundi horretatik, 9 abesti eta doinu jotzen baitituzte hemen Azpeitiko plaza nagusian, beste berri bat ere izango dugu, Miguel. 10. Bat atera dute aurten, eta hau da hain zuzen deno dakigun Pantxo eta Peion abesti bat, baina moldatu dute tamborra dago, aspalditik eizira Donostin Konstituzio plazan jentea bituzek giro da reotan kantun da bar da, guzeatik ez horrela, eta hola aziteko bilera batzun ondoren, ba, Unai Frantzesenak zuzendari bandakoak eta are arreglo batzuk egin ditu, eta aukeratu dute pieza hori. Pantxo eta Peioren pieza denok aski ezagutzen duguna, beraz, hemen Azpeitian elkartzen garenak abesteko denak preste egongo gara, zuek etxean ere bai noski denok ezagutuko baituzue Pantxo eta Peioren abesti ezaguna, eta bueno, hori hemendik eta minutu gutxi batzu barru izango da, baina esan dugun moduan hemen dagoeneko hasi dira Azpeitiar danborjoleak eta konpainiak eta ateratzen, 30 konpainia ezberdin biltzen da plaza honetan, 1500 lagunetik gora elkartuko dira hemen, baina hasierako momentua beste toki batean izan da, ezta? Miguel, nondik abiatu dira gaurkoan Azpeitiar danborjoleak? Bai, bueno, hor kale bazar askotatik hasiera, baina Olasko Amaren plaza bezala referentziatzen da, goiti bera udaletxeen behera, ba, Donejako kaletik parokia aurrera joaten dira. Horixe izan da lehen egin duten ibilbidea, dagoeneko hasiak dira danbor hotxak entzuten, oraintxe hemen utxune bat badugu, baina aprobetxatuko dugu hori, baliatuko dugu berriro ere pasoazuei emateko. Ze hemen pixkanaka ari da jendea hurbiltzen plazara, eta pentsatzen dut Donostian ere giro hortxe bor prestatzen ariko dela, ez da?
Babai, Izaro eta Miguel, Miguel eta Izaro hemen minutuek aurrera egin ala, Konstituzio plaza hau, garaibateko plaza berria zena bete itxura hartzen ari da, begira, begira, zenolako irudiak ari garen ikusten, Donostiako kaia, gaur ez da giro, gaitza bete-betean ari da kaialdetik sartzen, eta hor ditugun irudiok horren adierazgarri. Tira, oraintxe zuzeneko irudiak gaueko 11etarako 17 minutu eskas falta dira, iragarkia itarte txiki-txiki bat egin behar diegu eta berriz ere zuzen-zuzenean izango gara hemen Donostiatik. Amaikan laurden gutxi, Jaun Andreok, gaueko amaikan laurden gutxi, zuzen-zuzeneko irudiak, eta ze irudiak gainera, begira-begira, lehen esaten genizuen, zeru aldetik eskainitako irudiak San Sebastianen ikuspegia eskaintzen ari zaizkigun irudiak dira hauexe Konstituzio plaza, ikusten duzu eraberean, nola ari den pixkanaka-pixkanaka bete itxura hartzen, laster izango dira hemen Gaztelubideko protagonistak, baina badakizue egun honen prestaketan aurretik ere makina bat lan izaten dela, makina bat entxegu egiten dira bazterretan, eta jendea ere pixkanaka-pixkanaka berotzen aritzen da. Zergatik, ba gaurkoa egun handia delako eta guztia prest izatea nahi izaten dutelako Donostiar guztiek. Barru-barrutik bizitzen duten festa da, bere-berea duten festa da San Sebastian, eta zalantza izpiri gabe Raimundo Sarrieginen doinuak entzuteak guztiak batu egiten ditu. Batu eta herria egin, horixe da hemen San Sebastianen eta Raimundo Sarrieginen doinuen inguruan gertatzen dena, eta horixe da ondorengo irudiek Donostiako udalak bultzatutako irudiek agerian uzten digutena. Konstituzio plaza, danborrotxez, urtarrilaren 20an bezala, egunero bezala, barru-barruko sentimendua, bihotzean darmate Donostiarrek, egunero bizitzen duten sentimendua, baina noski, urtarrilaren 20an, askoz ere, modu bereziagoan. Gaur hemen, protagonista herria noski, baina herriari lagunduz, Raimundo Sarrieginen doinuak joaz, gaur hemen, elkarte berezi bat izango dugu, laster holtza gain horretan, zein eta Gaztelubide. Gaztelubiderentzat gaurkoa gau berezia izaten da, eurek izaten dira festari hasiera ofiziala emateaz arduratzen direnak, eta noski, guk bertara joan nahi izan dugu, eta bertan da, Nerea alias Bertantzara, ez da? Hemen hau bai, Manol, Gaztelubide elkartean, eta izugarrizko giroa dago, giro aparta, afaltzear daude, ja, ikusten duzuen bezala, hemen dauden guztiak, eta noski nola ez gaurko omendua hemen txedugu, Hilario Arbelaitz, Gabon. Gabon, bai. Bueno, zer modu zaude, zer sensazio dituzu gorputzean, ze gaur, oraindik ez, hemen dik gutxira, urrezko upela emango dizue omentzeko? Bueno, bai, ilusio handiakin. Batez ere, bueno, gure ibilbidean urtasko pasatxugulako da merezimentua hoizan naute behintzat, eta, bueno, pues, portutzen az, lanan gatikan izan dudela, eta geho, bueno, baita ere topatu geha hemen tamborde, urrezko tamboria hemen dakatnik bazterrian baita ere, behakin bazterrin izatia, ba, horre handi bada, ez? Azken finean, gaurko pertsonetik importantina, azken nien beha da, ez?
tambor hartzen dunak. Nik pozikan eta bueno, eskertuz baita ere Gaztelubidei eta bueno, nire alde ba moldatu dilako, ba nahi zutelako ni etortzi aurten eta eskertuta, ba bueno, bez batez ere momentu bolako gutxi bizitu dugu eta gaur ilusio handiekin, emozioekin eta momentuz bintzat oso gustora eta lasai giokuzko dugu ordu gaurrea pasala, abar nola juten din, malkoak ateratzen din, seguraski igual bukaileran, ez? Normalen emozionatzen zea gaurko egunean? Bueno, normalian ez du asko ospatu, beti tokatu zan duna normalian lan egitea. Eta horregatik gan, guan bizimodu berri jonekin, gertatzen nahi nahi gauz berri asko, kusten nahi nazela, eta, karo, oroimenak banitxun haitxu eta besteri, baina gaur biziki, beakin batian hemen, ba, pixka da, emozioa batez ere, eta pentsatuz, egun berezi bat izango dela, eta lehen santzan duen hauten ere launak, saria jaso dutenak, ez dela astutzen egun hau, eta gaba hau, eta pentsatzen dut nahi ere gauz beha pentsatuko naula, eta pozikan. Dai. Bueno, Hilario, oso ondo ikustez zaitu, disfrutatu deskantxu hau, eta baita gaurko gaua, eta San Sebastian eguna eskerrik asko, eta zorionak. Aita, haupa Donosti, eta gora San Sebastian, hoi zango dugu. Gora. Bale, ba. Eskerrik asko. Dai, bueno, Imanol, giro honekin uzten zaituztegu, ikusi ze giro ederrean dauden, eta laester, afaltzen hasiko dira. Ederki banerea, Hilario Arbelaitz, maixo ondia, sukaldean 50 urtez, hortxe Oiartzungo Zuberoa jatetxean, lanean eta nola gaina aritutakoa, Michelin izar bat, urte askoan bi izarrere izandako etxea, eta umil gaur hemen Gaztelubide elkartearen urrezko upel hori jasoaz. Plaza betetzen ari zaigu, oraindik ere gelditzen da betetzeko apur bat ez asko, eta plazan da zein eta Txurru jauna, ez ala dela. Imanol, gabon barriro be, bueno, hemen Donostiko aldezarreko bihotzian sartuta protagonistak zeruan, San Sebastian eta Urixa, momentu zateri, eta beste protagonistak hemen lurrian, Konstiko plaza zoragarri hontan, Donostiko kuadria zoragarri hau, jatorrau, ekipo, gabon, zemo duz. Ondo. Bueno, Niskak, gabon, ze sentitzen da lako egun berezi baten? Bueno, alde batetik, posa sentitzen dugu, eta beste batetik urduritasuna eguna oso garrantzitsua delako guretzat, eta euriak ez gaitu geldituko. Bueno, zako mensaje politxa, atza BHI ez auztezu, ez da? Bai. Dana probauta, danak handituta, ozen? Bai, dena. Gaixo zan, irakasli eta, Irakasleak danak aprobatzeko, ezkerrik asko, kuadrilla, ondo segi, eta beste kuadrilla bat bihatzera goia zamen bueltan ditxugulako. Hola, kuadrilla, kaixo, gabon, hamen sartuko naz, zeuen permisuak ineta, zelan gabiz, gabon? Oso ondo, oso gustora. Bueno, zelako egun politxa berezisa eta bi urte eta gero bueltan dakago, zelako emozinu, ez da? Jo, izugarrizko ilusioz gaude eta izugarri emozionatuak, ja, azteko gogoakin. Pegisa, me familia ikusten da, ez da, ikusten jakie, ze sentitzen da, emozinua, postasuna, urduritasuna iguelbe bai, esango zinun? Ni urduri nago, ez da, nago. Zerak azu hamen, baina, ensaiatzeko, eta parte hartzeko, klaro, bihar tamboradan jotzen dugu. Ai, ba, klaro, bizar be, klaro, gaur be, askundako gaba luzia izango da, beste batzundako motza, importako jatzen zosa besti, holan, bizkor baten? Venga, bat, bi, eta iru. Sebastián bat bada zeruan, Donosti bat bakarra munduan, ura da santua, hau da herria, horra zerran gure Donostia. Bueno, Imanol, ba, ikusten duzu moduen, zelako girua, bueno, txalo bero bat, segontzako beba, eskarrik asko neskak, gozamena, urduritasuna eta postasuna men, Konsti plaza zoragarri honetan. Giro aparta bai, hortxe plazan dagoena, begira berriz ere zeinen irudi ederra, eta tira, zuek ere badaukazu, gure saioan parte hartzeko aukera, saioa ikusiz bai, saioarekin gozatuz bai, eta zuen txioak igorriz ere bai, hor ikusten duzue, traola danborra da ETB, hor zuen iruzkinak usteko aukera ere baduzue, gustora jasoko ditugu. Eta gaur gau hau, oraintxe Nerea Aliasek erakutsi dugu, Gaztelubide elkartean afari bereziarekin ari direla prestatzen, baina ez hor bakarri, beste askotan ere bai, baina eroski, afari hori prestatzeko lehenago erosketak egin beharra dago, Donostian makina bat toki bada horretarako aukera ematen duena, eta esanguratsuenak, ba, merkatuak direla esango nuke, San Martin merkatua, eta hemen partezarrean, ba, Bretxako merkatua, ere bai noski, bertara jo dugu, eta bertan jaki kontuak nola izan diren ikusiko dugu orain. Aurrera bideoa. E,
pedidoen bidez mugitzen ari dira, prezioa 980 €, eta, bueno, pedido desente ditugu. Bai, askenean ohitura daukana eta gustatzen zaionari animatzen da, esfortzua egiten du. Zerbait bai, bineo, gero eta gutxio, erosteko dirua gastatzen dutenak lehengo jendea. Oango gazteak ez dituzte, batzuk ez dute eukiko, eta eukia parte, ba, gustatu inber, eta ez da egitea, otxure euk ere, ez, angula batean. Angula gaunetatik jetxi da zerbait, eta hau dago, behatzen dago €, gero dago merkeagoa bai, baina, bueno, naztuta, eta horrela, bintzako, batentzako, iruntzako, ba, jendeak erosten, no? Ez una jendeak erosten da, ba, amarrentzako, eta horrela, ez du, jendeak erosten, bai, bueno. Bueno, ba, angula ez da parte, kokotxak, kalamarra eta arraintzopa. Kokotxa, legatza, xapua, isugure mar, roda baioa. Eta salmenta zemoz dihoa. Ondo, pediduen bidez denak asken momentura arte itxaroten, dena fresko eramateko etxera, baina nahiko ondo. Bueno, aragi kontuak intzegiten nahi geha, jendea normalean edatzen du, o solomilloa, edo arkumea, edo txuletak, entrekota, hori da gehien bat. Gehien bat solomilloa da, San Sebastian eguneko menuan sartzen den aragia. Dago osorik eraman da 35 eta xerretan 40 € kiloa. Bueno, betikoa solomilloak eta txuetak eta entrekotak. Orain oso modu honean dago arkumea, guberritik anonea jetxida nabarmen, eta hori proestuko dute zu eski. Eta gero, hotza denez, pues, saldaiteko dagia hori barra. Ba hortxe, bretxe merkatuan bildu ditugun irudiak, Luisma Lau hortxe izan da, azken aurrekoa Etxezarreta Arategikoa genituen, beren iritzi emanaz, eta hemen ikusten duzu, plaza bai ari dela pixkanaka betetzen, ateri dugu Jaun Andreok eguraldia lagun une honetan, eta lagun izan dute, era berean, gaur arratsaldean, hemen Donostiako Partezarreko koskeroen gunean, San Vicente Elizan bertan izan diren kresala txikiko danbor jolek ere. Hemen ditugu irudiak San Vicente Elizaren barruan. Dantzariak, musikariak, danbor jole eta upel joleak. Hortxe de guztien zuzendari Matin Plazaola, damor nagusia, berarekin batera Maili Otaegi, urketari nagusia, bandera duna ere, intza segurola ere ikusi dugu, eta ikurriña zera mana lide, Saiar berriz, zuzeneko irudiak ditugu berriz ere, Jaun Andreok, gaueko 11:03 gutxiago dira, eta ba berriz ere Nerea Aliasen gana jo behar dugu, Nerea hortxe zabiltza ez da? Gabon, bai, Imanol, hementxe Gaztelubide elkartearen kanpoan. Eta hemen, irekin, ez dakit ondo entzute jazuen, bai. Gaztetxo bat dut gaur kupela joko du, eta bi urteren ondoren, Pablo, emozioz bizi duzu gaurko eguna, ez da nola zaude, ze sentitzen duzu? Oso emozionatuan nago, ez dakit zer esan, ez da... Aber, zer da Donostiar batentzat gaurko eguna, ze suposatzen du? Da, bizitza osoa momentua itxaroten. Bai. Gaur, joko duzu barrila. Bai, horrela. Asken saiatu duzu barrila jotzeko, borri importantea da ondo jotzea, erritmoa mantentzea, oze, oez? Bakarrik ensaio batera joan naiz. Ez esan ensaio batea juntziala bakarrik, bai, benetan? Azken momentua esan ziaten etortzeko. Bai. Lagunak zaidituzu, orain joko duzu hemen kanpoan. Handaude, zai daude bere lagunak. Bai. Degero, klaro, parranda, ez? Pizkatxo bat, bai. Kriston giroa dago, ikusten duzu bezala, jendea ari da Gaztelubide elkartetik ateratzen, afalostean, ja, afaldu dute, eta hemen txe joko dituzte lehenengo bi martxak. Esan digute, minutu bateko isilunea egingo dutela, aurten zendu den kide baten omenez, eta ondoren bi pieza joko dituzte, gu hemen gehatuko geha, Pablo? Bai. Igual, ensaiatu pixkat bitartean ez da? Bai. Pixkat ensaiatuko dugu bitartean, bale? Bale. Denbora daukaguta, gero arte... Agur, eskerrik asko. Ederki ba, Nerea, Pabloren hitzak jaso ditugu, eta gaur, ez gara aspertuko ez, begira zeinon irudi zoragarriak berezitan bereziak, hauexek sekula eskaini ez ditugunak, hemendik Donostiatik San Sebastian bezpera honetan, eta orain gaueko 11 gainean ditugunean ikusten ari garenak.
Gaur hemen, danborrotxa batean eta bestean etengabe entzungo dugu, eta aurten gainera badira sekula modu ofizialean atera ez diren elkarteak. Eta horietako bat zein izango, eta Donostiako elkarterik zaharrena den Union Artesanako txikiek osatutakoa da. Union Artesana 150 aur danborra da hementxe iruditan duguna, 2020an bete zituen elkarteak 150 urte hortik datorkio. Txikien danborra da honi izena, eta hemen ikusten dituzue Partezarreko kaletan barrena, guztiak ere txintxo asko, euren agintarien esanetara Jon Quintana danbor nagusi, Luken Hernandez upel nagusi, eta Irene Lizaso urketarien buru, hortxe ibili dira pozarren bai. Bezpera honetako lehendabiziko danborrotxoriek astinduz, eta ez da git danborrotxak oraingo zez, bakarren batek hor lehen bezalaxe soinean, upel txiki horiek badaramatza, baina ez da git orain txurru alboan duzun jendetza horrek zer duen kontatzeko aurrera. Donostiar arrotasuna saltzeko momentu ezin hobia, egun ezin hobia, eta momentu esango dugu ezin hobia, kuadreia, kaixo, gabon, zemo du? Kaixo, ondo, ondo, ondo. Arrotasuna ez da, ze sentitzen da? Asko, asko, piston emozioa. Zue groseko izaria gainera, bai. Bai. Bueno, etorri zari banderakin, upel txiki batekin, bai, makiakin. Hau, hola, zelan jotzen da, gara, Donostiarrak izena jaingo zu. Bai, bai, bai. Ritmo pixka batekin, igual. Hombre, hombre. Ez dakit neskak zegoen, lehenengo dixada hemen Kosti Plaza. Bai, lehenengo. Bai. Eta ze sentitzen da, bi urtetan, gero? Emozioa, emozioa. Kuadreak inetorri zari, ze plan dakazu gaurko, egun berez isa da. Gabeko amaika kontxe momentu eme, bai, ordu bat falta da, ama bisak eltzeko, San Sebastian egun handi saltzeko, etxekuk eta nundaz, familisak urasuak eta izeko, osabak eta naisek eta nundaz. Bai. Denak afaltzen. Afaltzen? Hemen aldezarrean, bai. Eta zu ezin duzu, ja, pira, tita bai. Bat. Bai, bai, etortzeko ona. Eta ze plan dakazu, hamen jende asko ja urbiltzen hasi jaku, ateri dakagu, momentu baten hasi jaku eurin mordue botatzen, momentuz ondo, temperatura edarra, 12 gradu bueltan, baina hori bai, txubaskero edarra topa gozu zeuk. Bai, bai, euria egiten badu, pues, por si akaso. Zeran dakazu izena? Ze? Izena zelan dakazu. Paula. Paula, baina, gero, hau, festan da honekin ibiliko zagai, bai, ez da? Bai, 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 no. Hori da, bai, bueno, esango dugu, jende asko dakagula, ambiente edarra dakagula, esan behar da, zeuek aurtan borra dien behi bili sinatela momentu baten. Bai, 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 sei urtez. Ze goratzen duzu? Ba, emozioa oso polita dena. Ba, kriston emozioa zeren da, ez da git, berezia. Berezia, ez da? Bai. Bueno, neskak, bakit afaldu dozuela, eta, klaro, kupelak eta danborrake astintzeko, gora astintzeko, ba, bueno, zabela beteta auki bihar da. Eta neuk, segontzako, planazo badakat, ikusi. Sebastian bakarra munduan eta Julian bakarra zukaldian. Julian, gabon, ze moduz? Ondo, zeke bai. Zeitxura, eta ze usaina, arrain sopa, ez da, ho? Arrain sopa, hau da, salda, tropiezuak handaude, eta saldo botoko jau tropiezu ere, eta aterako deu arrain sopa. Zona, Julian, gaurko menua zein da, hemen elkartien? Ba, aurrena urdai azpiko solomo eta lukainka eta iberiko batzuk, gio kroketa, arrain sopa. Hoi dana gaur? Hoi ba, zergo lako zu. Ez, ez. Gio solomoa hilarrakin eta urdai azpikuakin. Eta postria... Hau postri ez da isengo, ez da? Ez. Hau arrain sopara botatzeko, ez da? Arrain sopa, arrain sopa... Ze dakago, ze produktu? Dauzka, almeja, mejilloia, lehatza eta langostinu. Ze hona, eta hemen laguntza dakazu normalieno, hainbeste jende ikusten dut, eta, eh? Bai, gaurko egunez hemen 70 persona baino gehiago daude. 70? Bai. Jota fuego urtero, hemen. Bai. Jefi hamen zeu isengoza orduen, ez da? Bueno, ardura duna naiz. Bueno, Julian, ba, eskerrik asko, gozatu, eta oin, jendea hil guna, zia ze, komentatzen duztien, bale? Eskerrik asko, sorte hon, lagatzen zaitxut. Bueno, eta hemen kuadriak hau afaltzen, eta, hombre, ordu edalako, bai. Gabon, kuadria, ze moduz? Gabon! Bueno, hemen, janarik ez dut ikusten, ja dana bukago zueo, ze? Bueno, hortan egia. Ona, eguan, Julian ze moduz portatzen da, zelako bueno, kozin iruak hau? Zora harrie, beti prepazkitzi zigu afari hobenak. Zerotik amarrera? Entzuten dabil, eh? Amar, gehiago ezin da eman, amar. Eta gaurko plana, zeak hau, zein godu gaurko egun berezion?
Ba, gaur zozea faldu, batzuk ateako dietan borradan, eta gu parrandan zetuko deu, xamain pixkatean, eta parranda pixkat. Parranda botako zuen, ni pentsatzen iuel, etxera jugo sinatela, o, ze? Ez, ez, etxera juteko asmoik ez dauk egu. Ez, eh? Ez, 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 ez. Bueno, eta hemen jende asko, tanak ezagutzen zari, o, ez da, itxe? Tanak bueno, laguneko. Ba, bi urte elkarri ikusi be, eta ja, erdi aztuta, baina bai, bai. Bueno, ba, nik momentu baten, zoz esango zuen, ekipo, kuadrilla, bat bita iruta, gora Donosti, esango, bai, bueno, onen, a ver, txek! A ben, bat ditairu eta gora Donosti, bai! Ze formalak, edanak, eh? Oin, gero, ez da itz, ba. Prest, ekipo, iru, bi, bat! Tira, ba, gora Donostia, maikak eta bos minutu. Zuzenean berriz ere Donostiatik. Txurrok, Paula eta bere lagunak agurtu ditu. Hor ikusi ditugu Lurgorri elkartekoak ere Julian Sukaldariak prestatutako jakigoxoak prestatuz eta berriz ere onagatoz zuzen zuzeneko irudietara eta nere alias kontaiguzu nuntzabiltza. Bueno, ba, hemen jarraitzen dut Gaztelubide elkartearen kanboan. Ze festa hemen oraindik ez da hasi, claro. Jendea pixkanaka ateratzen ari da, baino Aitor topatu dut eta bapaten esan diot, etorri hone Aitor, ta kontaidazu. Ze joko duzu ez? Hemen bi pieza joko dituzu okerrez balin banago. Zeintzuk izango ja? Bai, hemen lehenbizi joko dugu Gaztelubideko himnoa, ereserkia, eta gero joko dugu sarri egirin pieza bat. Beti esaten da Donostiarrentzat egun berezia dela hau, baina honik esango nuke oroar Gipuzkoar guztiontzat. Ze Gipuzkoako provintziakoak ere ona gerturatzen gara gaurko egunean festagiroan murgiltzera. Zuek Errenteriako musika bandakoak zarete eta doinua jarriko diozue gau. Hori da, bai, ja hoen dela 30 urte baino gehiago etortzen gea eta azkenean ba hori barneatu dugu festa hau eta ja azkenean ba bueno, pozik eta gogoz etortzen gera. Asko ensaiatu duzu ez, gaur egun importantzia da, eta gaurko egunean ezin da faiatu. Festa bai, baino entonatu, afinatu eta ondo jo ere bai, ez da? Bai, ensaiatu egu gure aldetikan, ba hori pare bat egun, eta gero behaiekin baita beste hiru bat, osea que, bueno, bai, seguro ondo ateako da. Vale. Ni badakit ondo ateako dala, baina jake txurru hortik jendea abesten jartzen nahi dan, honi jotzeko eskatuko nizuke klarinete pixkat, bai, uh-huh. Matuko zea? Bai, noski. Bai, zeu ze, bai. Venga, bai, metxotzen zaituzte Aitorrekin eta bere klarinetearekin, beroke eta ariketak, ze gero bi pieza joko dituzte. Bota, Aitor Katxoen zalditeria konpartsa eskaini digu eta zuzeneko irudietetik berriz ere ikusten dugu nola hemen justu gauberdia baino lehen gertatuko denarako azken prestaketak ere ari diren egiten argiak itzali eta azken unean piztuko baitira estanda moduan su eta argizko plaza itxura izango du gauberdia iristen denean. Emozioz beteriko unea, gaurkoa emozioz beteriko uneak asko aurreko egunetakoak ere, baina gaur bezpera honetan Donostiako udaleko pleno aretoan oso ekitaldi berezia eginda. Hain justu ere hiritar merezimenduaren dominak banatu dira, hortxe dituzue banatutako dominak aurtengo honetan Poste Elkarte eta norbanakori emantzaizkie. Gifes, buru osasuneko arazo duten persona eta familien alde egiten duten lanagatik, hori guztan ditugu agintariak, erakunde desberdinetako ordezkariak, EASO abesbatzak ere jaso du, goimailako abesbatza musikaren bidez kulturgintzan egiten den lanagatik, hementxe ditugu jaso duten pertsona eta erakundeen ordezkariak, Lola Orkajo ere hortxe da, hiriko historia eta ondarea zabaltzen egindako lan eskargagatik, jaso du Maite Sabadel enpresariak ere bai, Donostian hainbat ekimen sortzeagatik, tartean Donostiako inorteriko konpartsa ezagun bat bultzatu izanagatik, eta Gurutz Linaza Sorok ere bai, Garun osasuneko neurologia mailako eta gizarte arteko gaiei eman dien edapenagatik, baita medikuntzan bultzatutako ekimenak abian jarri izanagatik ere. Badakizue, Donostiako udalak hiritar merezimenduen domina emate hau
izaera bereziko zerbitzua eskain dieten pertsona edo erakundei ematen diela. Eta berriz ere zuzeneko irudiak ditugu, erdi ilunpetan ditugu orain donostiarrak ikusten duzuen moduan. Eta ez dakit ilunpetan, euripean nola izango diren Azpeiti aldean, nola zabiltzate Izaro eta Miguel, Miguel eta Izaro aurrera nahi duzuenean? Ba, imano, zueko ramabi gradutan balin bazaudete edo, hori da sortea daukazuena, ia galtzan botxetan ibiltzeko moduan zaudete, hemen euria, aizea, ez dakizu ez zer nolako eguraldia daukun, egizan nahiko traketxa, baina ez pentsa horrek hemen Azpeitiarra kokiltzen dituenik, ez da, imano, lesa behar nizun, Miguel, hemen... Horrela da, horrela da, euforia, oindik ekoian dako egu. Euforia goran da, esan dizuegu dagoeneko pasatu direla hemen atzekaldetik lehenengo konpainiak, Soreasuko parrokira hurbildu dira eta lehenengo joaldia hortxe egin dute. 30 konpainiak bildurik hortxe irudietan duzue, hor bertan kalean zehar elkartzen dira. Hemengo tanborra da osatzen dute 30 konpainiak eta hiru pieza eskaintzen dizkiote Soreasuko Sebastian Deunari. Hortxe ikusi dituzue lehenengo irudiak, lehenengo joaldi hori. Aspaldidanik daramate hemen entsaiuak egiten, urtarriak 10ean hasi ziren entsaiatzen, dagoenek uste dute 45 entsaio egin dituztela, eta aurten gainea esan dizuegu abesti berri bat ere badutela hemen, Pantxoa eta Peioren batasuna entzungo baita dugu, eta baina esan, Miguel, abesti hori prestatu duela esan duzu norden, Unai Frantsesena, eta berari galdu beharko diogu, ez? Miguel, zer nolako lan egin digun? Inguruan dugu, eta bere ala deituko diogu, baina bai, oso pieza politxe, horrek moldatutakoa da, tambora dago, eta estrenaldia gaur izango dugu. Gaur izango dugu estrenaldia, eta mentxe dugu Unai Frantsesena, Unai... Hor, telefonarekin dabil, ez dakite dagoeneko prestatzen ari den. Hemen ikusi ditugu, dagoeneko bandako, ba, bueno, kide ezberdinak etorri dira hemen utzi dituzte beren instrumentuak eta iesan nahiko bustita daude, Unai, gabon. Ez dakit, gabon. Ona den edo, baina ikusten ditut instrumentu guztia busti eginda lurrean hortxe daudela. Ba, ez da pasatzen zer, jo, lehortu goitugu. Hori da Azpeitiarren humorea, bueno, Unai. Mi asker gaurkoan ere hemen gurekin izateagatik, gaurkoa egun benetan, garrantzitsua, urduritasunik balduzu. Ez. Ez? Ez, gabon eta nazirintzen ja gauze prestatzen da, orduan urduritasunik ez dago. Ja, lan egin dauzket, listo, oin disfrutau. Bain disfrutatu, dagoeneko entxaioak ere egin dituzue, eta aurten gaina lan berri bat gehiago izan duzue. Bai. Zeuk moldatutako abesti berri bat prestatu behar izan duzue. Bueno, abesti berri ez da, da Pantxoa da Peio Matasuna kantue. Da, homenez, ba, bementzan zuzuen da, ibiltzen Pino Ignacio, Ignacio Nagistain zen mida. Pino homenezko kantu bat. Horren, ba, bueno, ba, kantue moldau bertzala tamborra dago erabak izan, da, horri bilin naiz, gabonetan buru belarri, ba, moldak eta hile egiten, da, bueno. Eta errez ikasi aldute Azpeitiarra. Bai, bai. Ze, iazko tamborra da nahiteko azmuzan, baina, bueno, ordurako ja bideu preparau nun nola izango zan, tamborrana, moldaketizun mugau, batako moldaketizun mugau, eta, bueno, bide hori hortzauen, eta bideo bidez, asko zerrexo ikasten da, bai. Audio bidez da ino, eta, bueno. Oso, eta, bueno, ikusten dugu zure atzekaldean dagoeneko lehen konpainia sartzen ari da ona, plazara, pixkanaka ikusten duzu, denak ongi atontuta, guapo, elegante, jazten dira hemen Azpeitiarrak konpainia ezberdinetan, eta gaurkoan oski, ba, xira gainetik jarrita zeuria barra dugu. Bueno, esan dugu, batasuna abestia prestatu duzuela, hemen Azpeitian abesti ezberdinak jotzen dituzue plazan, zeratzen dago, batzuk sarrierik egindakoak dira, eta Jose Luis Frantsesena, zure aitak moldaturikoak, eta beste batzuk, Jose Luis Frantsesena egindakoak ere. Aita molotu da, baina aitak egindakoak edia, iru edo lau. Iru edo lau ere, badira aitak egindakoak zeitzu? Ba, agurra, bandioko polka, txoko doez, baina jo, dizkak grazatu egiten beste gantzu behio, gotzen, no, bai, gotzen zidea, kentu intiguna, baina, bai, lan asko egintzun. Lehenengo aitak egintzun lan andana hemen, emosen bizfrantzesenak eta orain, testu azukartuz.
eta lan bikaina ere egiten ari zala. Bueno, ikusten duzu, eh? Pixkanaka ari direla, konpainiak hemen sartzen. 2500 lagun etorriko dira ona gu gauden lekura, euria, haizea, denen kontra, gorrak jo eta alaitasunez, beraz. Bueno, nahi, utziko zaitugu eta pasoa emango dizuegu berriro ere, nahi, ikusteko Donostian zegiro duzuen. Ederki ba, hemen txegara bai Donostian gaueko 11ak eta 4 den begira zeinen irudi zoragarria. Donostiako parte zaharraren bihotzeko irudiak dira hauek. Hor ikusten dugu Donostia atzealdean eratuta, Izkolkoa, Kontxa. Garaibateko Donostia arresi zinguratua zegoena, hemen Konstituzio plaza bihotzean. Hor Donostiarrak milaka eta milaka biltzen ari direnak. Eta hemen parte zarrean nonbait txurruetan Nerea dabiltza. Nerea, zugana jo behar dugu berriz ere, aurrera nahi duzunean, Nerea. Bai. Bueno, ba, hemen txenago, Ainhoa Olasa Gaztirekin, nesken urketari nagusia da, bera ondo esan dut, Ainhoa. Oh, perfecto, oso ondo esan duzu. Bueno, ze datore zaudeten gaur, elegante, gogoz pentsatzen dut, eta ze garrantzitsua den emakumeon papera gaurko egunean, bai? Ba, bai, bai, egia da, orain dela urte batzuk hasi ginen ateratzen, eta geroz eta importantzia gehiago daukagu, damorra honetan, geroz eta gehiago gera, eta denak oso pozik, bai. Oso pozik. Bai. A ber, nola zaude, ze gaur, responsabilidadea ondia daukazu, nola izena du honek, zer da, hau zehaz? Ba, ez dauka izenik, egia esan ez dauka izenik, zuzentzeko katxarroa izen diago. Zuzentzeko katxarroa, bueno, bueno, ondo izbertzen da behintzat. Izugarrezko ardura da, hau ea matea? Bueno, ardura bai, azkenean festa bat da, eta festa ondo pasatzea goaz. Ardura, bakoitzak badak izen egin behar duen, eta ardura dene daukagu, ez, beraiek ondo jotzeko eta nik zuzentzeko, ez. Bueno, ber, denai ezin diogu elkarrizkatotu du, baina honi jakin nahiko nuke jendeak zesaten duen, ze giro dago, ez dakit, ambientean ze zesaten ez dute zuen artean. Jo, ba, nik usteet aurten bi urte atara gabe egonda gero, jendeak kriston ilusioarekin dago, berdintzaigu eguraldi txarra egin, osea, berdin zaigu dena, jendea oso ilusionatuta dago, gogoan haundiarekin gaude, denak, bai. Bai. Bueno, bere ala hasiko zeate, ez bai, dizugu bai. Denbora gehiago kenduko, prestak eta bai. Lanean zabiltzatelako, azken hitzak Ainhoa, etxean dauden ontzat, ze denak guri begira daude gaur, eta Donostiatik indarra bialdu nahi dugu Euskal Herriko eta munduko txoko guztietara, ez da? Joe, ba, Donostiarrei ondo pasatzea, beti esaten deguna, badakigu ondo pasatuko degula, eta beste, ba, gu ikusten disfrutatzea, ez, porque beste disfrutatzea ikustea ere polita da, ez? Ondo, ba, ondo pasa, zuek ere, Ainhoa, mila vale, esker. Zuei, eskerrik asko. Ainhoa Olasa Gazti, Donostiako parte zarreko emakumea, baditu jadanik urte batzuk hemen urketari buru lanetan bere paera erraldoi hori eskutan duela, gidari lanetarako erabiltzen duen hori, begira, begira, zenolako itxura hartzen ari den, eta esaten zuten Ainhoak eta Nereak, Nereak eta Ainhoak gaur hemen bildutakoen gozamenerako festa dela, baina badakigu bai, milaka eta milaka zaretela Donostiatik kanpo, Euskal Herrian eta munduan barrena, San Sebastian eguna gertu-gertutik geure kamerek eskainitako eta irudiekin batera soinuek eskainitako hauekin jarraitzen duzuenak eta guzti-guztioi gure gertutasunik beroena adierazi nahi dizuegu. Eta horretan txegabiltza, eta horretan txedabil txurru ere, txurru plazantza biltza ez da? Hemen jarraitzen dugu, Imanol, lana da, eta bazen garaixa esaten sostien, Kevin Etanak, bikote, kaixo, gabon zen modu? Kaixo, gabon. Donostiarrak ez da? Bai, bertakoa, bai. Eko emozinu ez, elako gogua ja, bueltan izateko San Sebastian eguna, ez da? Atzera kontua zida, berrogeita bost minutu eskaz geratzen jakuz, ze sentitzen da Donostiarrak isen? Ba, bi urte pasata gero, kriston ilusioakin, berriro ospatzeko, eta Donostiarron eguna denok elkartzeko. Egia esan goa eskogekin, bazan garaia egia esan. Zeuek etorri zarie, baina pakarrik ez, imaginatu kuadrilla bebe, amendik biliko dala, ez da? Bai, egin zain gaude, baina, bueno, egia esan, a ber, etortzeia. Nortzuk adu diez, kuadrillak guak ala zeuek amen? Ba, bion partetik, izan da, eta, bueno, bere ala torriko ia, espero dugu. Na, ze importantia be bai, lehen Imanolek be komentau dau, kanpoan bizi eta lanian dauzan, Donostiarrak bueltan ditugula egun hauetan, ze postasuna lako zoze bizitzi, ez da? Ba, izatea hori urtero elkartzen gehala egun ontan, denok ospatzeko ilusioarekin, eta hori. Bikote, bukatzeko, karo, ezkeneko una torri naz, familia, karo, baina, zapi barik. Ja. Txurru, zapia faltaza izu, hasi, honoriak egin ez, nik utziko izut. Hau ez da preparauta, hau ez da guen da.
Kevin, gure oso narriko izut, bai, lasai. Hola, mai. Hola, mai, txukun, dotore, eta bat dita irut gora Donostia bat, esango dut. Bena. Iru, bi, bat. Gora Donostia! Gora Donostia, bai. Ederki ba, Ana eta Kevin, Kevin eta Ana oso kerezpanago, oraintxe txurruzuk elkarrezketatutkako horiek umore etzai falta, eta hor biltzen ari diren milaka eta milaka Donostiarrei ere ez aze irudiak jaun andreok hauexek. Ikusgarriak eta zigraragarriak ere bai, eta oraindik pentsa 40 minutu gelitzen dira gauerdirako, honek hartu behar duen itxura latza izan behar du, hemendik aurrera. Pixkanaka jendea pilatzen eta laster batean Gaztelubide elkarteko kideak ere ona bidean abiatuko dira. Beraiekin batera, entzun ongi, aurten 147 dira helduen elkarteak, batean eta bestean 24 orduz etengabe ariko direnak. Horietatik 148 gizon eta emakumez osatuak dira, eta horietako bat aurten lehen aldiz mistoa dena, hain justu ere Oilagorrako danbora da, eta bertara jo dugu bertako kideen iritziak jasotzera. Aurrera beraz bideoa. Aurtengoa oso danbora da, berezia eta inkugarria izango da, mixtoa bihurtu dugulako. Ez bakarrik danbora da, baizik eta elkartea, eta horregatik oso pozik gaude. Bueno, nera ita da bilateratzen txiki-txikiaz, bueno, 18 urte zitunetik edarrela, eta beti esan zuen, Oilagorran emakumeak atera daitezkenean, zuek aterako zerate lehenengoak eta mitxea da. Ni urrutian bizinez bainera, esik ilusio handiarekin, bai, bai. Bueno, egina, ezin dugu aurten pixkat improvisatu, ez dugu demorarik euki Oilagorrako koloren traje bat egiteko, orduan erabaki genuen, bueno, ba, kaseritaz, korpino batekin, eta jazta, aurten behintzat hola jungo, geha danak igual jantzita. Ba, oso berezia, nik uste dut gainera COVID-aren paroiaren ondoren, ni sanitaria naiz, bereziki sufritu dugu, eta hau da, ba, aire freskoa denontzako, ospatzeko. Bai, bai, oso momentu berezia da, bai, familia eta lagun artean konpartitzekoa, danak ikustera etorriko dira, eta bai, ba, momentu oso berezia bizitzeko, eta izango da, ba, bi urte hauek damorra da gabe egon eta gero, ba, damorra darik politena eta bereziena guretzat, bai, noski. Tantxe den Gaztelubide elkartera jo behar dugu, nere alias aurrera. Ba, une honetan Gaztelubide kanpokaldean gaude, eta esan bezala esandako omenaldia egiten ari dira, momentu honetan isilunean gaude, eta omenaldi horretan, bueno, lore sorta horiek banatu dituzte, kide bat zendu ondoren, eta orain berehala martxarekin hasiko dira. Jasta dagoeneko Gaztelubide martxa hementxe hasi da, festa lertzen hasi da. Hementxe Donostiako partezarrean, esan bezala, Virgen del Coro kalean gaude, banda jotzen ari da, eta lehenengo danbor soinuak entzuten ari zarete. Hortxe ikusi ditugu Gaztelubide elkarteko kideen omenezko doinu horiek entzunaz, Koruko Amaren kalea eta Kanpandegi artean, eta lehen esaten genuena, 11:24 minutu ditugu begira ezazue, zerutikako irudi ikusgarri hau, oraintxe Konstituzio plaza hau eskaintzen ari zaiguna, garaibateko plaza berria dena, iaz bete zituen gainera plaza berri horrek 300 urte, 1813ko sute latzaren ondorioz birrinduta gelditu zen hiria,
eta horren ondorioz plaza hori ere bai, baina lau urte beranduago berreraiki zuten. Eta hementxe oraintxe dugun irudi hau, ba hemen ari gara zuzeneko irudiotan, bertan txurruetan erearen eskutik bertakoen iritzia jasotzen, baina jaso ditugu bestelako irudiak ere, beste iritziak ere bildu ditugu aurreko egunetan nola biziko duten bi urteko utzune tarte horren ostean San Sebastian egun hau 2023ko hau eta onats donostiarrek esan digutena. Bai, luze handiak, bai, guri asko gustatzen zaigu hemengoa gea. Eta Donostiko danborrada bada, muy emocionante. Denbora asko egun hau bizi izan gabe, hori pues lagunekin, afaritxo bat egingo egu, eta gero ja alde zarrera. Pixka eta hori ambientea eta disfrutatzea egun osoa. Lagunekin afaltzen, gero egunean bertan ba, bazkaria dukagu hemen alde zarrean, eta gero ja ba, animatutak zazpiterri dan ba, jotzera. Kristoneko gogoarekin, porque azkenean, bueno, ba, bi urte zerre gabe, ez, ba, gogoz itxaroten den data bada, ez. Ba, azkaldu pizkatu un poco más extra, badakizu, lola dan jai haundia, hombre, angulak ez, angulak ez jugango, porque, baino gainekoan, bai, osea, familian eta, pues, ilusioakin. Gure kasuan, etxean afaldu lasai-lasai, eta gero nik neukie izadan jotzen dut, izada eta gero etxea jun, atxeden pixka hartu, umeak hartu, elkartera jun, eta iagun guztia, bo, sortikan, eta arratsaldez ere ateatzen gara morra jotzen, oseak euneko unean. Lagunekin parrandan, ondo pasatzera, eta or, bi urte bat amorradarik egon gabe ba, disfrutatzera, eta gero urrengo goizean, ba, nire nahiarekin, umeekin tola, infantilera. Ospatzen gaudeia da, entzaioekin jazkia prestatzen eta ba, pozarekin, estres pixka batekin ere, ze azkenean lana da, ni tamborra baten ateratzen naiz, zaurrak best, mutilak bitan, eska beste batean, orduan, ba, bueno, prestakuntza askorek ekin janari ba, potentea ere prestatuko dugu hogeierako eta noski zeruari begira ze euriarekin urduri xamar gaude baino ospatu ba gogo handiz ospatuko dugu. Bete-betean gogo biziz ospatuko dute eta horren zain daude hementxe bildutako milaka eta milaka lagunak ere eta horietako bat txurru dugu aurrera txurru. Euskal Bilerako protagonistetako bat amendakago nintza, kaixo, Gabon. Kaixo, Gabon. Ja prestakazu kupela be bai, trajia be bai, elegante. Urduritasuna bada olako momentu berezi baten, handi baten? Ba, pixka bat bai, urduritasuna, baina narrotasuna, postasuna mene gota batik, eta, ba, bueno, ba, bizitzea. Onintza, holtza hor dakau geure eskumaldian, gero igoko, oza, zer dutan, gutxi gora bera? Iruak eta laurden, iruak eta erditan hemen goian egon gogo gara Euskal Bilerako elkartekoak. Imaginatzen dut ez dala zure lehenengo aldixe. Ez, irugarren aldia. Irugarren aldixa? Bai. Ja, veterana bat izango zinean, ja, ez da? Bueno, pixka bat, bai. Holanda be, iru urte, hau irugarren urte, baina urduritasuna sentitzen dalako momentu baten, hau privilegio bat, dabe, bai? Bai, beti urduritasun pixka bat izaten dut, bai. Eta amak, eta itxak, eta gurasuk, eta zezaten dabe, eta itxitxak, eta... Buf, ba, oso pozik. Arro, iguel, bai. Bai, oso arro. Prebia momentu baten, jose inke ikusteko eta txeko ebe ikusteko zelan izango za? Bai. Prebia, emon pixka tonin. Izango za? Bai. Vale. Eta hemen ikustetuk gero, aginte makillabe badakagula, zelan dakazu izena? Virginia. Virginia, zelako postasuna, zelako arrotasuna, zelako egun handi baten, ezta? Ez que ez dago itxik esateko. Donostiarra. Bai. Aginte makilla neuretzako? No. Niretzako. Zeuretzako, ezta Virginia. Bueno, momentu hontan neuretzako mantenduko dut, eta dabor nagusia gero be agertuko dabe bai, atzera kontua ja, zitsa ja, minutu gitxe geratzen jakuz, momentu handi hontarako, imaginatzen dut, hamen egongo sariela, bukatzeko. Bat dita, iru gora Donosti bat, esango dugu, prest neskak, iru, bi, bat, gora Donosti! Gora Donostia bai, hortxe ikusi dugu Euskal Bilerako onintza, Euskal Bilera elkarte historikoa, batez ere aur danborradari begira, beraiek dira aurreneko zatera zirenak, eta bihar alaxe, ipikako lantzarien ondoren, beraiek izango dira aur danborrada irekiko dutenak, eta ez da giro hemen Donostian, jaun andreok oraintxe amaika terdietarako minutu bat eskas gelditzen zaigu, zuzeneko irudiak Donostiako hauek eta Azpeitirare jo behar dugu, bertan direlako hain justu ere Izaro, Iraeta eta Miguel Zendoia bertako berri emateko prest aurrera lankideok. Bai, bai,
ikusten duzue, Imanol, hemen euria oso presente dugula, eta hortxe udaletxeko balkoian dagoeneko bandera dun gehiena hortxe gertunak, eta ikusten duzue kamarak ere euritan ditugula tantoak hortxe esandakoa, euria aizea dugu, eta Nagore Alkorta Azpeitiako alkatea gurekin, bueno, Nagore, bi urteren ostea, berdin da, euria, aizea, edo nolako giroa izan, ezta? Bai, egile zan da, bi urte zazen ospagoa, eta bueno, gaurko egunek merezizun, euriekin, ba, euriekin ospago ditugu, ez? Hori da, Azpeitiarra gaina, oitu da zaudete, ze urtarrian, normalean, ba, bueno, ez du, ez, eguraldi oso onik egiten hemen, bi urteren ostean danborzaleak gogotsu zeuden. Ez danborzalea bakarrik, Azpeitiako herri guztia ere bai. Eta aurten gainera, omenaldi berezia prestatu dituzue, arrazoiak badituzuelako. Alde batetik, bueno, historia handia duen danborra da duzue hemen, eta urte hurrena ere ospatu duzue. Eta beste alde batetik, herriko ba, elkarteak ere urte hurrena ospatu dute, eta horri ere merezimendua emana izan diozue, ez da? Bai, bueno, egiten zan da bi urte festekin gabe, Azpeitiarrak festetako gogoz gaude, eta gaur da egune. Eta egilea, ba, omenaldi berezi bat egingo dala gaur, 50. urte hurrena atozaleaken omenez. Eta bilar umien egunien baita ere omenaldi bat egingo jau, 40. urte hurrena dalako, bai musika eskola eta bai atzerki topaketai. Eta espero dugu ez, ba, azpakizunek bertan ezelako ondo jutia. Bai, ze gainera esan behar da, erabaki dela bihar aurren danborra da irten egingo dela, ez da? Bai, atzo eguardire arte, ez gaur eguardire arte egon geha itxoite, eguardile prebizituna, eta azkeni ba, bertan bezala ez, San Sebastian egunin atako ditxikilek, eta bajari ere bilerko egun ez egingo da. Osondo, beraz, gaur hasiko da, pesta dagoeneko hasita dago, 12etan, dagoeneko minutu gutxi geratzen dira hori ikusten dituzu, dagoeneko ari direla, ba, bandera dun guztiak gerturatzen, hemen denak aterki hartuta, xirak gainean jarrita, eguraldian eko traketxa dugulako, baina ikusten duzu, zelako giroa dagoen hemen, eta danborra jotzen zin, alai, eta uporetxu sartzen diren, konpainia ezberdinetako kideak egin, ikusgarria da. Ba, bai, sekulako da ez, herri bat ola ikustie, lehen ez zate genuen bezala kolore ezberdinek, herri bat ez, eta Azpeitiarrak, ba, Azpeitik batze gaitu, eta, bueno, hemen ikusten da ez, ez da parte hartzailik dazkeula, eta danak gogoz gaudela disfrutatzeko. Hori da, festa parte hartzailea kolorea izaten da nagusi hemen Azpeitian, ezberdintasunak batzen diren plaza da hau, festa eta hau, denak elkarrekin ospatu beharrekoa, eta udaletik ere mezu garrantzitsu bat luzatu nahi izan duzu ez, gozatu ditzagun festak askatasunez eta errespetuz. Bai, hori da ez, danak parte hartze duen festa bada, danak gogoz gode festataz disfrutatzeko, askatasunez, baina errespetukin, eta uste ez, Azpeitik erakutsi dula festaz tali dala, eta festak ondo ospatzen badakigula. Ba, horrelatxe, inbore honekin, errespetuz eta askatasunez ospatu nahi dugu festak, bai hemen eta bai edonon ere. Hemen, giroa erabatekoa. Euriak ez du ezertarako hemengo festa zapuztuko. Umorea ikusten dituko arpegi ezberdina jendea, dantzan, danborra joz, umore txu, ikusten duzue. Zer lako, umorea eta festa gogoa dagoen hemen Azpeitia. Euria hor bai, denak xirak jarrita, hortan arrantzaleak, traje ederra dute gero, baina gainontzekoak ere bai. Hemen txen plaza betetzen ari da, pixkanaka, eta ikusten dut. Tante gehiago, ez dala sartzen ez hemen. Ez ja tope-topi eta oantxe juntau eta gora junberdet ez, Azpeitia guztiek amabitan ba, naborrozakin artean juntatzeko. Oso dona gore, ba, mi eskerre gurekin izateagatik, zuparra daukatu zure lanak betetzera, eta hemen txe ikusteko zuztegu irudire derrauekin. Eskerrik asko nagore, eta Imanol, ba, ikusten duzu, emeko giroa zer nolakoa den. Hemen euriak, ez du ezertarako, festa, zapuzte, guztiz guztenako esango nuke nuke, begira, begira, nolari diren pasatzen Azpeitiarra, primera. Asko izaro ira eta Nagore Alkorta alkatearen hitzak entzun ditugu eta primeran ari dira pasatzen hemen ere Donostian ere Donostiarrak oraindik ez dira danborrotsak entzun, laster batean etorriko dira Gaztelubide elkartekoak eta horren zain dira, horren zain gaude geu ere hemen festa bete-betekoa bizitzeko irrigitan eta festaren aurretikoak lehen ere aipatu dizkizuegu
Lehen Euskal Bilerara aipatu dizugu aur danborradaren aipamena geroxiago egingo dugu nere alias hortxe zabiltza zuere, ezta? Kaixo entzuten gira zu ez da, zenik ez ezer entzuten, danbor hotxa izugarria dago. Ikusten duzuen bezala, jota fuego, jotzen ari dira danborrak. Zer egingo dute? Bueno, badakizu, konstituzio plazaruntz abiatuko direla. Orduan hemendik, Fermin Calbeton kalera gerturatuko dira eta bertan, Raimundo Sarriegiren etxea izan zenaren parean, omenaldi txiki moduan, gelditu eta pieza bat joko dute. Den, baina primera entzun dugu esan duzun hori danborrotsak Gaztelubide elkartean. Bai. Eta esaten genuena Gaztelubide elkartekoak baloaz beren ibilbidean barrena eta laster izango ditugu hemen plazan eta lehen esaten genizuen aur danborra da ere indarra handia duen osagaia dela San Sebastian egun honetan hortxe da arrobia eta atzo bertan hilaren 18an Donostiako Victoria Eugenia Antzoki dotore horretan egin zen hain zuzen aur danborradaren aurkezpen ekitaldia. Eta hori xeda ondorengo irudietan ikusiko duguna. Aurrera! Ba, oso pozik ez, ba, gogotxu beti bezala, gainera... Bi orde pasa ondoren, ba, gogotxoago gainera. Bai, oso eaztia da, gainera lortu dugu danbor nagusia izatea, eta guk ez dugu inoiz jo danborra edo barrila, eta orduan ba, oso pozik gaude hemen egoteaz, eta gainera zuzentzen. Sorte bat izan zen, bueno, apuntatu nintzen danbor nagusia izateko, gero paperekin egin genuen, eta nire izan atera zen, eta oso pozik jarri ginen. Irulea? Dendaria. Ni urketaria. Da, ni mandazaina. Ba, aterako gea, eskenatokira, eta batzuei emango izkiete dominak, eta gero argazkiak eta horrela aterako dizkide dute. Alkatea. Bai, enekoren ordezkoa. Ba, balkoian esan hitz batzuk eta abestu... Sebastian bat da zeruan eta horrela, baina pixka taldatuta. Sebastian bat bada zeruan, euskara bat bakarra munduan, gure hizkuntza da eta eman bultza da, zabaldu dadin lau aizetara, eta horrela beste aia ez daldatzen. Ba, disfrutatzeko danborra da, ez dagolako COVID ez da ezer, eta pozik ospatzeko. Ba, pozik egoteko, disfrutatzeko familiarekin eta lagunekin, eta haupa honestu. Gainera, azkeneko urta izango da zaldiekin, urduan, gu izango ara azkeneko generala eta laguntzaia zaldiekin. Nire lehenengo aldia da eta oso pozik nago mentokatzeu izana. Ni jatera nintzen danborra jotzen, baina oso berezia. Hirugarren urtea doda, baina berezia. Nire lehenengo urtea eta oso pozik nago bai. Osa, nila jodet eta baina hau da askoz bereziagoa. Danborra da honetan berdin duela ezberdintasun denak, ba, denak puntu hon bar galea danborra da ondo pasatzeko. Gora Donosti! Gora Donostia, hori sezioten atzo Victoria Eugenian bildutako neskamutiko horiek azze giroa izan zuten Paul Martínez Pei hori xe ikastolako danbor nagusia buru. Berarekin batera Zurriola ikastolako Lorea Lasala, Julen Vitoria, Iritarrak, Inge Beristain notarioa, Sebastian Jauregi, alkate eta bertsolari ere bai, generala berriz Irati Martinez, eta begira eta entzun ezazue ari da hemen giroa berotzen eta txurruk horren berri emango digu ez alda la txurru. Girua berotzen eta txaluak ez dut diaz konsti plazan, eta neskak be emozionatuta, Paula, kompainia, kaixo, gabon, zemo duz? Kaixo, oso ondo. Zik itxi iratzen jakubia, ez da? Urduritas anadakazue, nervizuek, eta hemen donostiarrak amaraku ediz, eta jendie topera sartzen hasi dabe, bai? Bizkanaka, bizkanaka, Imanol familia, barruen hasigaz eta bizkanaka, bizkanaka, etorrigaz, bueltaka, atzekaldera. Imaginatzen dut, egun importante bat segontzako, bai, ez da? Bai, bai.
Oso... Hengo aldixa da, segontzako hemen? Ez, hirugarrena, ja. Hirugarrena? Bai, bai, bai. Bueno, importentia da, ba, alako egunen baten, ondo jatie, ondo afaltzie. Ze afaldu zuen, eskak, a ber? Tortilla patata. Tortilla patata? Bai. Hortik guzi dut, angulak eta kilua 1000 eurotan eguala. Bai, bai. Garestitxo ez da? Bai. Ezeak, ze plan dakazue gaur gaberako, segontzako, a ber? Ondo pasatzea eta hemendikan egotea. Ez hauztezu, fizio azterketa aukidozula. Bai, bai. Zemo uzgunda, Paula. Osondo, gainituta, probatu bat, eta listo. Bueno, batita iruta gora Donosti eta horreko nospatzera, bale? Bai. Iru, bi, bat... Donosti! Gora Donostia etengabe ari garentzute. Begira zeinen irudi ikusgarria, ez gara ez aspertzen Donostiaren ikuspegi hau gauezko irudiak argi txiki horiekin eta hemen... Bero dugu Donostiaren bihotzean taupadak bete-betekoak izateko atarian gaude, zergatik oltzagain horretara ari direlako lehendabiziko protagonistak iristen. 20 minutu gaur dirako Jaun Andreok tarte txiki-txiki bat iragarkiei bere alaxe izango gaituzue zuzenean Donostiatik. Zuzeneko irudiak berriz ere Jaun Andreok Donostiatik. Gaueko 12etarako oraintxe 18 minutu gelditzen zaizkigu. Ateri dugu eta festagiro ezin hobea esaten genuen moduan hemen parte zarrean Konstituzio plazan eta inguruko kaleetan ere bai, nere alias hortxe zabiltzan nun bait, ezta? Ea nerearekin bateko egiteko bai, aurrera. Konstituzio plazan sartzera doaz, gu emetxik galituko gea, gehiagin molestatu gabe, eta ja bere ala amabiak etzear daudenez, posaz aurreak hauaz, hori, urduritasuna, presak hauaz, berandu omendoaz, baina, bueno, badakizue, plaza emetxe, emetxe gurea, eskizakit ikusten da, baina Konstituzio plazatik oso gertu, plaza sartuko gea, eta ja azkenean entzungo dugu San Sebastian martxa hori. Ze, ni ez dakitzue, baina ni oso urduri nao. Bai, nago, bagoaz, ahi eman janingo diaten. Venga, ba, guazen. Ederki, Nerea, ederki, orain txari dira bai, une honetan, Konstituzio plazan sartzen, Gaztelubide elkartekoak eta oso kerespandin gabailtza, hor holtzagain horretan dauden horiek, ea geroxeago lehen planu batean ikusterik baote dugu, baina easo abesbatzeko kideak izango dira. Lehen aipatu dizuegu, eurek jaso dutela, aurten beste laukide eta elkarterekin batera hiritar merezimenduaren domina, eta gaur hemen Gaztelubide elkarterekin batera hainbat doinuk abestuko dizkigute. Ez da giro, Konstituzio plaza honetan, txurru, ala da ez da? Ala da, girua, esarata, borrumbak, eta lasarteko jendia, bai, ekipo, kaixo, kuadrilla, kaixo, gabon, ze moduz? Ondo, oso ondo. Zerako emozio ez da, zema jendietza dagoan, ez da? Bai. Zeuen lehenengo aldizia da, zeuen lehenengo urdia da, amen? Bai. Konostin? Bai. Urte, ditorri ginean, baino, ez zeon tamorra da ofizialikan. Hau ofiziala da. Zeuontzako, zein izango litzake momenturik politxena, handixena, berezixena? Tamborra dan, zein izango litzake. Hau, adibidez? Hombre, guk txikitatik bizti dugu, eta hau izan da... Bai, txikitatik, eh? Txikitatik etortze gaunea, onduan gaude, eta... Normala da imezte jende goti, hain momentu bat, endanak txras barrua sartzen dira momentu honetan. Baina irurte eta geho, lehenengo aldiz hain batutek guztia. Emozio asko, eta pasada bat. Zu ez hosti, oio ipurdixe be, dakatela be, bai, hori normala da, ez da? Noski bai, ez. Asko bizitzen una kuadriako bat. Zeran ditzen da kuadriako bat? Irati. Irati, nondau Irati? Irati, hemen. Irati, a ber, retorri segundu baten, a ber, Irati. Ez hosti, asko bizitzen duzula momentu hau egun hau, Seba? Ba, txikitarik gane torri nahitzelako eta oso berezia da. Zeuretzako momenturik unerik importantiena zein izango ditzake. Hau, adibidez, oingua? Bai, hemengua. Goalenengo aldizkotzen da tamborra da. Neskak, eta bukatzen juteko, musika repertori xoko abesti bate eskauko banotzuen, zein izango ditzake? Denak. Ez guk, genekan musikako irakasle bat denak erakutsi zizkun. Zeran ditzen? Izena zeran zan? Zeran ditzen zan irakasle? Konsuelo. Konsuelo, ba. Lasarteko martxa. Ah, bale. Bueno, ba, Konsuelo eta gura zuentzako patxo handi bat, eta hemen geratzen gaz. Aio! Ederki txurru, Lasartetik ere Donostiara etorri eta badakite bai non dagoen goi mailako festa eta
jai giroa, hemen Donostian alaxe daukagu giroa. Ikusten duzue, holtza gaina hau betetzen ari dela Gaztelubide elkarteko kideekin, eta alakose giroa da, Azpeitian bizi dutena ere ez aldala izaro. Bai, Manol, alaxe da, hemen ez ditugu dronika ireratu ekaitzak eta aizeak usten ez duelako noski, baina ikusten duzue hemen ere nola ari den plaza betetzen, kolorez betetzen ari da. Plaza Danborjoleak hementxe gaurkoan 30 konpainiak beteko dute Azpeitiko plaza, eta ikusten duzue dagoeneko gutxi falta dira ona etortzeko, laister dira hemen ere 12etarako dena preste edukiko dute. Banderadunak hortxe balkoian, euria ikusten duzu hemen, euriak ez digula abagunerik ematen, baina horrek ez duela oztopatzen inondik inora ere Azpeitiarren festa gogoa. Giro ederra hemen, Imanol, eta gauaz bizitzeko, topera bizitzeko, gogoz hemen Azpeitiarrak, eta bertara urgitu diren danborzale, festazale, eta San Sebastian egunzale, guzti-guztiak, ez dala, Miguel? Hala da, bai. Baso izan da bezala, egualdi txarrakin, baina harpegi alaitxu gindanak. Festa giro osoan zartute gaude. Festa giro osoa, pixkanaka, ebentxe ikusten duzuen ez plaza betetzen, azkeneko konpainiak ere iristen ari dira, eta ba, bete-betean izango dugu laster batean. Esan dugu, 1500 lagun baino gehiago hurbilduko dira gaur 30 konpainia ezberdinetan, banatza konpainia ezberdinak, konpainia denak ere koloretsuak eta besta maite dutenak, San Sebastian zaleak direnak, eta gaurkoan ere bene-benetan barren-barrenean duten guztia emango dutenak. Beraz, hemengo giro ezin hobearekin, aurrera Donostia! Ederki ba, Izaro Ira eta Miguel Zendoia momentuz Azpeitiarekin egindako sartu irtenak hortxe uziko ditugu gure saioaren amaiera ostean. Orduan izango duzue bertako berri jarraitzeko aukera, eta berriz ere zerutikako irudi ikusgarri hauekin begira ezazuen nola ari den Konstituzio plaza hau, plaza bera, holtzatik beherako gune horietan apenas dagoen utxunerik, eta holtza gain hori ere nola ari den betetzen. Eta jendarte horren artean, Txurru, zutik egoteko moduri, ba, duzu? Ez egiten zuten zuen, familia. Aurrera. Gaixo, Gabon, barriro be. Hemen, zeba jendea Gabon, Brun, hau normala da. Gaixo, Gabon. Bueno, zeu, Donostia raza, bai. Baina Madri, emiziza? Bai, tamen etorri naiz, beste urte bat, hemen Donostin, Tamborra dako, eta... Bruno, eta neure galdera, bai. Nun sartugaz, baina hau normala da. Bueno, beti bezala. Zeuretzako, unerik momenturik politxena zein xango litzak, Orain, a las 12. Atzera kontu hasi da, 12 minutu, 10 minutu eskaz geratzen jaku. San Sebastian eguna altzeko, bai. Kuadriakin etorri zera, ze plantak azuk aurko? Bai, pues pizka kuadriakin egon, eta gero lagun batzut ikusi nola jotzen duten. Eta mendik vuelta Madrillera. Bai. Eskerrik asko, bueno, Bruno, bat, mila esker, ondo segi eta placer bat. Venga, ondo. Bueno, ekipo, ez dakit entzuten doztaz, zuen hemen jende asko dakagulako, benetako placerra izen da. Patxo handi bat hemen Konsti plazatik, eta zorizionak Donesti, gora San Sebastian, ondo segi, agur. Ederki Txurru, eskerrik asko lan bikain hori, ez da ez lan erraxa. Horre, jendarte horretan iritziak biltzeri, bikain jaso duzue horko kale inguruetako berri. Eta emetxe, gaurko gure protagonistak, horro lasarte hortxe ikusten dugu urketarien artean, lehen ere Ander González ere ikusi dugu, eta bestein bat aurpegi ezagun ere bai. Aste arda hortxe ikusten duzue San Sebastian egunaren ekitaldirik esanguratsuena zein, eta bandera igoera holtza gain horretan kokatuta. Hortxe ziren hasieratik easo abez batzekoak ehunkide bildu dira, ez dute ez aurreneko aldia easo abez batza. Donostian abez batza historikoa da, 2015
Hementxe izan genituen, euren 75. urte urrena zela eta aurten hiritar merezimenduaren domina jaso dutela eta Gaztelubide elkartearekin batera, hasiera ekitaldi honetan, bildu dira musikariak ere hortxe, musikari gabe, Raimundo Sarriegiri gabe, ezpaitago San Sebastian eguna eta danborra da, ulertzerik eta noski eurekin batera, danbor eta upel joleak guztien buru, Jose Ramon Mendizabal, Mendi! Berarekin batera, upel joleen buru, Joseba Garmendia berriz ere itzuli da, Konstituzio plazara! Urketarien buru lehen ikusi eta entzun dugun, Ainhoa Olasagasti! Eta eurekin batera, Txero sukaldari abanderatu eta gainerakoak guztiak ere euren onena emateko prest Donostiarren eta gu guztion aho gozagarri berriz ere zerutikako irudiak Sebastian bat bada zeruan eta geu ere zeruratuta gaude gaur zuei irudirik dotorenak, irudirik ikusgarrienak eskaintzeko. Begira ezazue, bi urteko utxunearen ostean nola dagoen Donostia, nola dagoen Donostiaren bihotza. Taupada hotsak hemendik entzuten dira, nola entzun ere guztiak ere festa bete-betean bizitzeko prest. Esan dizuago hasieran zeuok ere etxeetatik geure saioa jarraitzen ari zaretenok hortxe da, Mendi, Jose Ramon Mendizabal, bere aginte makila eskuartean duela, laster gidatuko ditu bere gizon eta emakumeak, horrari da, aurreldikako prestak eta lanetan, izango du bai, nahikoa lan guztiek ere zuzentzen, eta ea ba, adi egongo gara, festaren hasiera hau alik eta modulik txukunenean eskaini nahi dizuegu, ez dugu nabardurarik txikienare bazterrean usterik nahi, ez da Jose Ramon Mendizabalek berak, ez da Ainhoa Olasagastik berak, ez da Joseba Garmendiak berak ere, pentsa ezazue, ez da ez atzo goizekoa San Sebastian egunaren ospakizuna, 1587. urtera jo behar dugu, urte horretan Donostiak sekulako izurritea jasantzuen, eta izurrite horri aurre egiteko, santuari, San Sebastiani, otoitz eta eskaera egin, guztiak, gai guztiek, gaitz guztiak gainditzeko, bai eskatu eta bai lortu ere, eta hain izan zen postekoa gaitzaren gainditze hura, urtebete beranduago 1588an Donostiarrek, hiritarrek beren botuak egin zituzten betirako santua ohoratzeko. Bapentsa, 1588an lehen aldiz San Sebastian eguna ospatu eta 2023era nola iritsi garen, indar betean da San Sebastian egunaren ospakizuna, ez noski hasierako ukitu erlijioso horren indarrarekin, baina danborrotsak izugarrizko indarra hartu du, horri noski Raimundo Sarriegiren lanaren ekarpenari zortzaion aitortza eman behar zaio emetxe ditugu. Joseba Garmendia, upelen burua, Jose Ramon Mendizabal danborren burua, eta Ainhoa Olasagasti ere hortxe ikusi dugu, eta adi, geure begiak, geure kamerak laster hortxe irudietan goian eskuinaldean dagoen ordulari horretan jarriko baititugu adi-adi, ordulari horrek eta bere
baitan dituen kanpaiotxek adiraziko baitute 2023ko urtarrilaren 20aren hasiera unea. Orduantxe bertan entzungo ditugu Raimundo Sarriegik konposaturiko doinuaren lehen konpasak. Hortxe, 4 minutu jaun andreok, zeinen ordulari dotorea, are dotoreagoa une honetan. Urte guztiz egiten du diziz ordulari honek, baina gaurko egunez sekula baino indarra handiago egiten du diziz. Eta begira, begira, danborrotxak ez, baina jendea oiuka, eta hor alkate jauna bandera aurrean duela. Emozioak barnean kontrolatu nahian Eneko Goia jauna, herria aurrez aurre. Entzun dezagun, entzun dezagun, entzutekoa da eta. Ari dira bandera prestatzen. Noski, bandera igotzeko unea iristen denerako hor ez dago huts egiterik. Eta begira, Eneko Goia alkate jauna esaten genuena, badaki berak ere herria une honen zain denbora askoan izan dela. Jose Ramon Mendizabal ere etxi xamar ikusten dugu. Ez du, ba, lan erraza esaten genuen, eh? Jende ugari du, alboan zuzendu beharreko jende ugari, eta horretan txari da. Xehetasun guztiak behar bezala zaindu nahi ditu. Eta oraintxe herriari begira jarri zaio. Herria da eta gaur hemen benetako protagonista. Esaten genuen Donostiako udalak aurten egin duela Raimundo Sarriegiren eta danborradaren inguruko bideo ederraskoa. Festak batzen du herria, hiritarrek egiten dute kulturarekin batera herria. Ea ba, ea ba. Laster izango ditugu hemen Raimundo Sarriegiren lehendabiziko doinuak. San Sebastian martxaune batetik bestera entzungo dugu. 1861ean idatzitako doinua da, Raimundo Sarriegik idatzitako hori. Serafin Barojak berriz jarri zion letra, eta horixe da, une batetik bestera donostiarrek kantatuko dutena. Raimundo Sarriegi esan dugu San Sebastian martxaren egilea, 1861ean egindakoa da, beranduagokoa da gainerako doinuen data, Diana Irillarena eta Erretreta 1882ean egin zituen. Tatiago berriz bi urte beranduago 1884garren urtean, eta Polka 1885ean. Hori esek entzungo ditugu ondorengo minutoetan. Adi ordulariak gauerdia bere alaxe adiraziko digu, eta jaun andreok gain gainean dugu une magikoa. Mendi prest, ea ba. Argiak itzaltzen, 30 segundu jaun andreok. Badator, badator. Asteradoa San Sebastian eguna. Adi beraz.
Zora mena jaun andreok, une honetan hemen Donostian bizidena, Donostiako bandera masta gainera igo du. Eneko Goia, alkate jaunak hemen txedu, unkituta. Goia jauna, unkituta, Jose Ramon Mendizabal, Ainhoa Olasagasti, Joseba Garmendia eta gainerako kideak ere, geure alaxe gaude. Bi urteko tarte luzearen ostean berriz ere, Raimundo Sarriegiren doinuak hemen, Donostiako Konstituzio plaza honetan, Easo abesbatzaren ahots dotore horiekin, eta Kresala dantza taldearen koreografia bikainarekin lagunduta, San Sebastian martxa berriz ere, hemen Donostian, Donostiako bandera hortxe airean ikurrin ere bai, orain 46 urte lehendabizikoz legeztatuta hemen txe ikusi genuen basta horretan, eta urten Urkirolak Arraun Elkarteak iaz 100 urte bete zituela, eta horren omenez eurak dira aurten mastaratze hori, ikurrinaren mastaratze hori gauzatu dutenak, eta begira ezazue herria zoratzen eta pres dira Goliarren zalditeria konpartsa jotzeko emetxe. Goliarren zalditeria konpartsa Raimundo Sarriegik idatzirikoa, Jose Maria Oiartzabalek bikain hau besteak bezalaxe moldatutako doinua, eta hemen dagoen eta bizitzen ari garen zoramena deskriba ezina da jaun andreok. Ikus ezazue nola dagoen Konstituzio plaza, zerutikako irudi bikain hauek ezin modu argiagoan irakusten digute San Sebastian egunaren eta festa honen indarra. 2023an indar berrituta, sekula baino indarra handiagoz esango genuke itzuli dela festa gosea izugarria zen, eta halakoxea da herria ematen ari zaion erantzuna. Donostiako bandera eta ikurrina masta gaineratuta dira, hasi da 2023eko San Sebastian eguna. Entzun ditugu lehendabiziko bi doinuak, eta orain polka da okerrik ezean entzungo duguna. Polka
Alemaniako Bohemiatik abiatuta Europa osoan zabaldu zen 19. mendean eta Raimundo Sarriegiren maisutasunak danborradarako modu bikainean egokitzea ekarri zuen eta oraintxe ikusi eta entzungo duguna izango da horren adierazgarria. Zein danbor kolpe gutxi jotzen diren, baina zein era dotorean jarritako kolpeak diren polkaren hauesek. Danborradaren gailurra direla ere esan genezake. Ea ba, prest Jose Ramon Mendizabal jauna. Entzun duguna, bandera basta gainean eta bandera igo duen jaunarekin, Eneko Goia jaunarekin izketarako preste, Nerea alias ez da? Bai, hemen txenago Donostiako alkate jaunarekin, ze emozioa, oantxe komentatzen zenean, alaitasuna eta herritarren postasuna batez ere. Ze bi urte ego horren ondoren, haze momentua bizi izan dugun, Eneko Goia, zemezu bialdu nahi diezu, Donostiar guztiei eta baita mundu guztitik zehar guri begira, Donostiara begira dauden euskaldun guztiei. Bueno, emozioa bai, izugarrizkoa, nik uste dut bi urteren ondoren gogoak genitu eda, berriro ere gure jaiaz behar dan bezala disfrutatzeko, eta gaur horri ikusten da, ze giro dagoen, eta ez hor bakarrik, baita ere egun hauetan kadean eta ensaioetan ikusten zen izugarrizko gogoa zego eda eta giro ona, ez? Eta gaurko gauerako eta biharko egunerako ba bialdu behar den bezua da, jaietan gaude da. Eta jaiak disfrutatzeko dire da, gozatzeko, adeitasunez, eta errespetuz. Eta ez egiteko, ba, jaiak izorratzen edo izorratu ditzazketen, ezer, nik uste dut, danak dakigu da arduraz jokatzen, eta divertitzen, eta hori egin behar dugu da, urrengo egun honetan. Bueno, saiatuko gea, utziko zaituz dugu, esan didate, damorra jotzea zoazela orain, ez da?
Ba, bai, osea, justo hemen bukatzerakoan, orain nire tamborra da nirtengo naiz. Ondoeneko, ba, disfrutatu zukere, egun handi hau, ze badakit lan asko egin duzuela donostiar guztiok, gaurko eguna ondo atera zedin, eta ala izan da, danak gozatu eta disfrutatuko dugu. 24 ordu ditu gaurretik, eh? Bai, eta euririk gabe, horre da izango da gainera. Zoragarri, ba, zorionak eta eskerrik asko, Eneko. Eskerrik asko zuei, gozatu. Ederki ba! Eneko Goiaren hitzak nere aliasen mikrofonoetatik jaso ditugunak eta begira ezazue. Zeinen irudiak hauexek atxoen zalditeria orain txentzuten ari garena. Konpartsa oraintxe entzun duguna jendearen zoramena eta gozamenerako eta ondoren Diana da entzungo duguna Raimundo Sarriegiren beste doinu bat La Fraternal elkarte aintzinako eta Union Artesana bera Donostiako elkarterik zaharrena izan ziren justu ere Raimundo Sarriegiri danboradarako doinua konposa zitzan eskatu ziotenak Inolako zalantzari gabe, inauteritan txertatutako konpartsa. Hemen, futbolaren inguruko doinuak ere entzuten dira, orain gutxi Realaren eta Atletiken arteko derbia izan dugu, eta puri-purian dira horren arrastoak ere. Orduko hartan Reale Arenan abestutakoak ona ekarrita Donostiarrak beti ere umoretsu, umore tonuan kantatuz eta esaten genuena orain entzungo duguna okerrik ezean diena izango da Raimundo Sarrieginen este maixulana kasu honetan tira militarren joan etorriak imitatuz hasi zirela esan genuen lehendabiziko Donostiar horiek Danbor kutsu emaraz festari, ba militar horien doinuak gogora ekarri nahi izan zituen nolabait Raimundo Sarriegik. Eta hori xe da orain entzungo duguna, lehendabiziko konpasak, zalantzarik gabe, diana militar baten antzera sortuak dira, baina ondorengoetan oso nabaria da bere asmo zirikatzailea. Berak... Herri doinuak tartekatzen ditu. Horien artean
arrantzalea naizta abestiaren bigarren zatia. Eta guztien nahasketa horren emaitza ezin ederragoa. Hortxe dira, azken prestaketetan, Jose Ramon Mendizabal, Joseba Garmendia eta Ainhoa Olasagastiren esanetara, Kresalako dantzariak ere ikusi ditugu, dantzan, Idoia Ibarzabal eta Faustino Arantzabalen zuzendaritzapean, aritu ere, 2016 geroztik ari dira hemen, Oltza gain honetako giroa osatuz, 16 dantzari orotara, eta ondoren berriz ere Irillarenaren doinuei jarraituz ikusiko ditugu hemen dantzan prest Gaztelubidekoak, ara Diana. Entzun dugun beste doinu zoragarria, maixutan maixua, Raimundo Sarriegi, ez dago ez inolaz ere San Sebastian eguna Donostian eta mundu osoan Sarriegi gabe ulertzerik, berak egindako doinu hauek gabe ulertzerik. Ez da Kaxkarinen humor eta festa zaletasunik gabe ere. Kaxkarinak, donostiarrak, festarako beti prest, eta ez gaur bakarrik. Begire ezazue, zertzioen 19. mendea hasieran, Jose Vicente Etxegarai donostiarrak egindako bertso sorta honek. Festarik behar bada, bego Donostia, betikua du fama, ondo merezia, bestetan ez bezala, hemen Gazteria, amaren sabeletik datorri kasia. Donostiarrak dute aukera doaia, urtero asmatzeko festa bat berria.
beren modutsua da, guztiz egokia, zer nahi gauzetarako aurkitzen du gaia euskera garbian. Donostiako euskera berezian idatzitako bertsoak, berak idatzitakoak, laster batean erretreta entzungo dugu. Eta adi Mendizabal jauna prest da eta hasteko. Hauxe bera ere, eta oraintxe datorkiguna ez pentsa gutxiago denik. Irillarena da oraintxe entzungo duguna. Irillarena bat biruko doinu zoragarria hauxe ere. Euskal Herrian, Euskal Herriko Euskal Doinuterian indar handia duena. Badira bai, hainbat bertsio guztiak ere zezenaren inguruko doinuekin zerikusia dutenak. Irillarena Donostiako euskera berezian, idiarena hitzaren aldakia. Gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak, herria abesten ari den doinua, eta esaten genuena abesten eta dantzan ari dira, eta orain entzugo dugun iarenarekin ere alaxe egingo dute zalantzari gabe. Ez alferrik, bada bai, historia bitxi eta eder bat doinu honen inguruan, bertso zaharrek alaxe diote. Sekulan ez da sartu izan du donostiarrik zeruan, behin bat San Pedro bultzaturikan zeruetara sartu zan. Itxuraz, San Pedro korren berri jaginez, eta etzekien ez nola aurkitu infernura bidaltzeko, eta jeinkoaren gana jo mentzuen aholku esketa honek, alaxe esan mentzion bertxotan. Donostiarra izan ez gero, bilatzen txit gaitza ez da, irillarena danbolinakin jotzen hastia da basta. Alaxe egin omentzuten, danbolinteroak irillarena jo, eta donostiarra saldoka hasi omentzen, eta noski, harrapatu, eta infernura bota omentzuten. Ikusiko dugu, gaur hemen, zenbat diren irillarena doinuari jarraituz, dantzan hasten diren donostiarrak infernurako bidean ez, baina bai, gozamenerako bidean, Ainhoa Olasagasti, Joseba Garmendia, Jose Ramon Mendizabal,
Atzean Kresalako dantzariak 16, dantzari prestuak ere, dantzarako preste, aso, abes batza ere bai. Eta une batetik bestera, Irillarena, gaueko 12:28 minutu ditugun honetan, adi, Jose Ramon Mendizabalen aginduei, badoa. Biruko zoragarri hori entzun eta nola hasi den herria dantzan. Milaka eta milaka donostiar dira hemen bildutakoak, irudi honek agerien uzten duen moduan. Konstituzio plaza garaibateko plaza berria begira ezazue, zer nolako itxura ari zaigun gaur hemen erakusten. 2023ko San Sebastian egun hasi besterik ez da egin. Realaren aldeko doiuak berriz ere. Osatu hartzen ari dena hemen bildutako jendetza jaun andreok. Geu ere alaxe ari gara gozatzen. Eta zuek ere, badaki guai munduan barrena milaka eta milaka zaretela gaur zuen begi buru eta bihotzak adi-adi. Geure irudioi zuzentzen ari zaretenak zuei guztioi ere, gure festarako
Eta zorionerako desiorik haundiena luzatu nahi dizuegu. Horretan txeari gara saiatzen kursala ere galaz jantzirik Donostiako bandera argiztatuta. Eta hemen Donostiako bihotza Konstituzio plaza parte zarra. Gaztelupeko Jose Maritar eta Koskeroak inguruko auzo eta herrietakoak ere hementxe bilduta. San Jeronimo kalea Koskero eta Jose Maritarren arteko muga oraintxe irudietan ezkerretara duguna. Irilarena entzun berri dugu eta orain berriz ere San Sebastian martxa da entzungo duguna. Ze burrumba hemen Konstituzio plazan jaur andreok. Hasi bezala emango diote amaiera Gaztelubidekoek San Sebastian martxarekin. Pozez, beti alai, beti alai, bai horixe, Donostiarrak, beti alai, eta gaurko egunez, bereziki alai, ikusi eta entzun bezala irudiok, eta soinuok. Bi urteko tartearen ostean, festa goze ikaragarriarekin etorri dira Donostiarrak. Ez pentsala ere historian zehar izan dira bestelako utxarteak ere. Esate baterako gerra karlisten ondorioz. 19. mende amaieran, 1864, 1865, etzen danborradarik egin. Ez eta 1881 ere sekulako elurtea bota omen zuen urte hartan. Hainbeste girainokoa non etzen ezpaitzen modurik izan San Sebastian eguna ospatzeko. 1902, 1903 eta 1904 ere Sebastian Matxinbarrena garaiko alkateak soka muturra debekatu zuen hementxe bertan plaza berrian, egungo Konstituzio plazan izandako gertakariengatik.
Elkarteek protestan danborra da ez egite erabaki zuten. Urte batzuk beranduago. Ara, gau bibilera, gau bibilera. We'll be right back.
hortxe zaude gure ondoan. Barruan sekulako giroa pentsatzen dut, ez da? Gabon, ez zuten engutzatia zu, ez da? Bai, aurrera nire, aurrera, bai. Bueno, bentxe, balkoia nago, izugarrizko giroa dago, eta egia esan, ni hemen txegeratuko nintzateke gau guztian zehar. Baina orain festa donostiarrena da, noski. Ikusten duzuen bezala, giro itzela dago, donostiarrek eta orokorrean gipuzkoar guztiok izugarrizko goa genuen gaurko eguna behar bezala ospatzeko normaltasunez. Iritsi da azkenean, ordu batzuk ditugu oraindik aurretik ospatzeko, baina aztu gabe bihar hemen banderaren jaitsieran berriz ere izango gara, beraz etxean zaudeten guztiontzat eta Donostiara gerturatzeko aukerarik izan ez duzuen ontzat ere bai, kontakizun guztia egingo dizugu, beraz bihar arte Imanol eta bihar arte ikusentzule guztioi. Ederki ba, nere alias, hementxe izango gara bai, bihar bandera jaitsieran, horren aurretik ala ere, eguerdian, aur danborra da, Donostiako erdiguneko kaleak zeharkatuko dituen, aur danborra da hori, zuzenean eskainiko dizuegu, hortxe egingo da urrezko danborraren emate ekitaldiare, eta gogoan izan, gainera, aurten dronak eskainitako irudi ikusgarri hau ez gainera beste irudi berezi batzuk ere ikusteko aukera izango duzuela. 360 graduko angeluan grabatutako irudiak dira zuek guztiok larun batez Euskal Telebistaren YouTubeko kanalean ikusi ahal izango dituzuenak. Merezi du bai hori ikustea, merezi du bai San Sebastian egunaren hasiera angelu eta modu desberdinetaz gozatu eta ikustea. Hauxe bera irudi, hauxe bera horren erakusgarri. Bai jaun andreok, Donostiaren ikuspegi zabal eta ederronekin geure gaurko emankizun honi amaiera eman behar diogu. Goizeko ordu bat laurden gutxi paseak dira, zuzen zuzeneko emankizuna eskaini dizuegu. Geure aldetik, besterik ez, ondoren geure saioaren ostean Azpeitiko danborradak enbanduenaren berri jarraitzeko aukera ere izango duzue. Izan ongi eta gora Donostia! Thank you.